Arratsaldeon guztioi eta ongietorriak Eusko Ikaskuntzako saio berri batera. Gaurkoan Euskal Herriko Ahotsak proiektuari buruz egingo dugu berba, eta horretarako gai honetan adituak diren bi pertsona izango ditugu gure artean. Aurretik, gai honi buruzko informazio orokorra ezagutzeko aukera izango dugu Ander Ugarte, gure lankiaren esku. Badiar dugu Euskara Elkarteak ahotsak.com izeneko ekimena jarri du abian, euskarazko ahozko ondarea jaso eta gordetzeko asmoarekin. Dagoeneko gerra aurretik jaiotako 1103 hizlariren lekukotza jaso dute webgunean. 78 herritako kontuak eta ia 10.000 pasarte. Deba Ibarrean, Gipuzkoan bertan sortutako proiektua da Euskal Herriko Ahotsak. Bertako herri askotan zebiltzan ahozko ondarea bazen, baina ez zuten euren artean hartu eman zuzenik. Asier Sarasua Ahotsak proiektuko arduradunak dionez, denak ari dira proiektuak kutxetik hasten eta pentsatu zutenez eskualdean behintzat hobeto zela elkartzea uste izan zuen. Galdetegiak, metodologia, baliabideak, datu baseak eta bar konpartitu eta indarrak batzea, hain zuzen ere, da helburua. Mila esker, Ander, sarrera hau entzun eta gero, gaurko gonbidatuei paso ematea besterik ezaigula falta, eta alaxe egingo dugu. Asier Sarasua eta Intzane Agirre Beña Ahotsak proiektuaren arduradunak dira, eta gure artean ditugu prest. Kaixo, arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Eta ongetorriak, sarreran entzun ahal izan dugunez, gai interesgarria dirudi zuek landu duzuena, denaren konta iguzue guztioi, bai entzulei baita neuri ere hasteko, zertan datza Ahotsak ekimena. Labur esateko eta sarrera moduan esango genuke dela azken batean 20. mendeko lehen zatian jaiotako jende nagusi hori, gerra aurretik jaiotakoak eta gaur egun 80 urte inguru dituzten hoiek elkarrizketatu egiten ditugu, bideoz eta bereien bizipenak eta ahozkondare hori jasotzen dugu, ez? Bai, hizkera kontatzen dituzten gauzak eta horixe da labur esan da. Entzane? Ondo da laburtuta ez, azkenean proiektua oso proiektu handia da, baina helburua hori da ez, ahozko ondarea biltzea. Denaren konta iguzue, noiz eta nola bururatu zitzaizuen proiektu hau martxan ipintzea? Badiar dugu Euskara Elkartea 2000 urte inguruan sortu zen, eta elkartean helburuetako bat izan zen hasieratik ahozko ondare hori biltzea. Eta Deba eskualdean herri guztietan bertako euskara jasotzeko proiektuak martxan zeuden, bakarrik bakoitza bere aldetik ari zen lanean, eta pentsatu genuen elkartzea oso egoki izango zela. Eta, hortik sortu zen, ez? Herri guztietako lanian ari zen jendia elkartu zen, eta hortik sortu zen Badiar dugu Euskara Elkartea. Eta esan duten moduan, hasieretako helburutako bat zen ahozko ondarea batzea, eta martxan jarri genduen datu base bat, herririk herri egiten ziren grabazio guzti horrek katalogatzeko. Beraz, argi gera daia entzule guztiei, Badiar dugu Euskara Elkarteak sortutako proiektua dela, beraz hau? Badiar dugu Euskara Elkartea Deba Ibarreko, Deba Barreneko eta Deba Goieneko euskaltzaleak eta biltzen dituen Euskara Elkartea da. Guztira 17 herri dira, gehienak Gipuzkoarrak, baina badira pare bat Bizkaitar, Ermua eta Maiabia ere Deba Barreneko direlako, eta Arabako bat baita ere, Aramaio. Deba Goieneako parteide dalako, orduan 17 udalerri dira, 3 lurraldetako herriak, eta horrela sortu zen orain dela 10 urte Euskara Elkartea, ez? Inguruko eskualde bietako, Deba Barreneko eta Deba Goieneko euskaldunak eta biltzeko, eta herri hizkerak eta jasotzeko eta bultzatzeko. Zenbat pertsona aritu dira proiektu honetan? Hasieratik, gutxi gora bera. Eskualde guztian ibili da jendea bertako herri bakoitzan, bertako ikerlariak ibili dira bertako euskara jasotzen, eta ahotsaken barruan sartzen dira ikerlari guzti horien
horiek egindako grabazioak. Orduan, bueno, elkartean bertan jende gutxi ibili da lanean, baina laguntza asko jaso dugu kanpotik, eta hor dauden grabazio guztiak ez dira guk egindakoak. Hor, bi alderri batetik dira, nahiz eta egitasmoa orokorra izan, ahotsak, Euskal Herriko ahotsak, hor bertan, alde batetik daude guk egiten ditugun grabazioak, eta erdi baino gehiago guk egindakoa dira, eta azken urteetan egindakoak, eta elkarteko jendeak, horri biriko ginen dozena bat lagun, elkarrizketak egiten, herri, eta barrez. Eta beste alde batetik daude, lehenago, orain dela 10 urte, 15 urte, 20 urte, gehiago, kasu batzuetan, herri egindako grabazioak eta biltzea. Azken hori ere egin dugulako, ez dira guk egindako grabazioak, ez? Eta ahozko ondarea, euskalkiekin, ero herri izkerekin, ero herri bakoitzeko historia lokalarekin eta lotutako grabazioak eta biltzen alegin duara. Eta hor jakina horri bili dira azken urteetan, azken 30 urteetan Deba Ibarren hainbat eta hainbat lagun, ez? Nik uste dut aitzindari izan da eskualdea ahozko ondarea jasotzen, herri izkerak biltzen, hor bai Eibarren eta bai Bergaran badago tradizio handia horrelako kontuetan. Gehien bat Eibarren orain dela 40 urte ere atera zen lehenengo herri hiztegia, lehenengoetako izan zen Euskal Herri guztian, Toribio Etxebarria kaleratutakoa, eta arrezkero ere, Juan San Martín, Serafín Basauri, Manuel Azpiur, hainbat eta hainbat lagun ibili dira horrelako kontuak eta lantzen, eta badago ohitura hori, eta badago hor jende pila bat, hori, azken 30 urteetan horrelako lanetan eta ibilitakoa. Pertsonalki zuentzat, ze garrantzi du horrelako proiektu mota bat aurrera eramatea? Bueno, ikusten da ze garrantzi dakan, ez? Orain arte beti grabazioak egiten ziren helburu moduan liburu bat kaleratzea izan da, ez? Eta guk pentsatu genduan, grabazio horrek egiten zianak lehen bidea zeanak liburu bat kaleratzeko, horrek berak zekala garrantzi gehiago, ez? Azkenean, zuzenean, pertsona nagusienen ahotik, euren ahotik entzuten dialako lehenagoko kontuak, alde batetik historia aldetik oso aberasgarria da, jakiten dugulako mendea hasierako bizimodua zelakoa zen, gerra aurreko bizimodua zelakoa zen, eta beste alde batetik izkera aldetik be oso aberatsa da, belaunaldi batetik bestera euskera bera aldatzen dudalako. Herri hizkerak eta aldi berean euren protagonistak desagertzear daude beraz, ezta? Eta hori pena bada, ezta? Herri hizkerak desagertzen edo aldatzen behintzat, desagertzen, ez dakit desagertzen ari diran, eta desagertuko diran, aldatzen ari dirala begistakoa da, ez? Eta normala da, neurri handi baten, azken batean hizkera, orain dela 30-40 urtera arte, herri hizkera eta batez ere ahozko izatetik, azkenengo 40 urteetan, lehenengo batasuna iritsi zen, Euskararen batasuna, gero etorri izan Euskal Telebista, eta etorri ziren beste komunikabide batzuk, eta etorri ziren eskolak, eta ikastetxea, euskaltegiak, eta abarrez. Orduan, horrek eragin nabarmena izan du, zentzurik onenean, eta baita ere, herri hizkerak bateratu egin dituelako, eta, badakigu 40 urte barru, Azpeitiarrek ez dutela hitz egingo orain dela 40 urte bezala, eta Eibartarrek ere ez. Baina, hori ordaindu beharreko peajea da, neurri baten. Evoluzioa izango da hori, ezta? Bai, eta, garbi dago indala 200 urte Euskara, ero indala 80 urte, ez? Euskara askoz, herri bakoitzean bertako hizkera egitezan, eta herritarrak askoz gutxiago irtetze ziren herritik, eta orduan, normala zan, Lekeitioko eta, markinako hizkera oso desberdinak izatea. Gero eta hurbilago egon behar dira derri horrez, markinar Lekeitiora doazelako bizizatera, eta alderantziz, eta fabrikalek aldatzen dira, eta interneta existitzen da, eta telebista, eta barrez. Hori hor dago, horren kontra ezin da inezer. Egin daitekena da, behintzat, orain dela 80 urte jaio, eta hizkera hori, eta ez bakarrik hizkera, bizi benoiek eta bizizandako jende hori elkarrizketatu, ez? Eta hori da behintzat egin nahi duguna, behintzat jaso. Proiektu hau garatzeko azierta intzane hau guztian neurtzeko eta zenbatzeko erabilitako metodologia nolako izan da? Bai, alde batetik esan dugun moduan asmoa zan bateratzea lehendik egindako grabazioak eta guk egindako grabazio berriak. Orduan datu base bat sortu genuen
eta datu base horretan katalogatzen ditugu zinta edo grabazio guzti horiek, bai grabazio zaharrak eta bai grabazio berriak, zinta bakoitzari kode bat jarri eta datu basean datuak sartu eta katalogatzen ditugu. Horrekin batera, claro, zuk zinta asko dauzkasunean zaila da jakitzea, ehun zinta dauzkasunean zaila da jakitzea zer kontatzen den bakoitzean. Orduan erabaki genuen komeni zela jakitzea edo nolabait, eta egiten duguna da zintak guk kodifikatu deitzen diogu, minutuz minutu laburtu egiten ditugu. Kodifikazio horrek zinta pasarteka banatzea bideratzen du, eta orduan pasarte bakoitzari baloratu egiten da pasarte bakoitza, ondo kontatua dagoen edo ez, pasarte bakoitza hainbat datu biltzen ditu, ez, alde batetik baloratu egiten da pasartea lehentasuna, ondo kontatua dagoen edo ez. Zuek ematen diozue garrantzia, ez da, bakoitzari? Bai, hori da, azkenean zinta baten denaz da izaten aprobetxatzeko modukoa, etenak egon daitezke, edo gauza batzuk interesgarria dira, beste batzuk behar bada ez, orduan markatu egiten da lehentasun hori, eta horrekin batera gai batekin lotzen da, pasarte bakoitza gai batekin lotzen da. Horrek bideratzen du gero interneten gaika bilaketak egin ahal izatea. Beno, lan gogorra izan da beraz, eta guztira ezamat zinta entzun dituzu, Guztira 2000 zinta inguru ditugu momentu honetan. 2000 zinta. Hortik jasotako guztia eta bildutako guztia ez dago oraindik datu basean sartuta eta ez dago guztia interneten, baina 1500 zinta eroia katalogatuta ditugu. Eta hortik entzun da, erdia baino gehiago kodifikatuta eta minutuko laburpen hori eginda. Egindako lan guztia ez dago oraindik katalogatutako guztia ez dago landuta, dena ez dago interneten, baina behintzat lan egiteko modua horixe da, grabatu ala, gehien bat zinta berrietan, grabatu ala, grabazio horren informazio guztia sartzen da datu basean, bai islariaren datuak zeintzu dira, bai grabazioaren datuak, ze proiektutarako egin da, noiz egin da, hainbat datu sartzen dira, guztira 100 datutik gora, bai elkarrizketa eta lekuko betzan inguruan, eta gero, aparte, aintzanek esan duen hori, kodifikatzia eta minutuko pasartea. Azken baten egin nahi dana da, zinta izan beharrian benetan gure lan unitatea, hau da, 1000 zinta ditugu, 2000 zinta ditugu. Hori benetan ez da erabilgarria, zinta batekin gero zer egiten dugu, eta benetan interesgarria da kodifikazio laburpen lan horren ondoren lortzen duguna, direlako, 2-3 minutuko pasarte batzuk, azken baten kontakizun batzu dira, gai bati lotutakoak, eta islari bakoitzak 2-3 minutu horretan kontatzen du gauza zehatz bat, eta badakigu zer kontatzen duen, izenburua jartzen diogu, gai jakin bati lotuta dago, denporako de batzu ditu, eta orduan lortzen duguna da, benetan, hori kontakizun bat gero edapenera begira, bai DVD baterako, ero interneten jartzen ditugunean entzuteko, eta 2-3 minutuko pasarte jakin batzu dira. Markatu da zer, gai eta islari buruz ari garela, zenbat gai eta zenbat islarik hartu dute parte proiektu honetan? Zenbat gai jorratu dituzu eta nolakoak izan dira? Islariak 1000 horri inguru dira, ez da gidean zehatzen, azkenengo egunero 1200 inguru igual. 1200 igual, egunero sartzen delako islari badueno gehiago. Eta gaiak galdetegi badaukagu, gutxi gora bera, ez da, 3000 galdera diran, eta hori daukagu zailkatuta 400 gai desberdinetan, gutxi gora bera. Gaiak dira, 5 gai nagusi dira, ez? Alde batetik gizartea, alde batetik kirola, ekonomia eta baina horren azpian hainbat azpigai ero zailkapen daude, eta orduan gutxi gora bera jasotzen duguna, 400 gai horietan banatzen dugu, eta, irekita dago, orain ez dakin nuna hasieran Eibarren hasi ginen, eta hemen ez dago itxasoko konturik, gero itxasokoak sartu ziren, gero beste toki batzen mehatza, azkenean grabazio berriek eskatzen badute beste gairen bat gehitzea, gehitu daiteke edo lehen daudenak bildu edo moldatu daitezke. Denaen garrantzi berezia emana izan diozue gai bati? Gai konkretu bati esan nahi dut, edo denak neurri berean landu dituzue? Oso desberdina da herri batetik besterako lana. Hau da, herri batzuetan grabazio bakar bat egin dugu, eta beste herri batzuetan 200 egin ditugu. Orduan jakina,
oso desberdina da herri batzuetan nola landu diren gai batzuk eta beste batzuetan, ez? Hori denpora kontua da. Eta baita ere, proiektu honetan, naiz eta proiektua gurea izan, proiektu honetan parte hartzen dutelako momentu honetan 40 bat elkarte eta erakundek. Orduan, herri bakoitzean ze elkarte eta ze erakunde eta udala proiektuan sartu den eroez, horrek lehentasun batzuk eta baliabide batzuk ematen ditu, ez? Eta orduan, herri batzuetan aukera dago hainbat eta hainbat grabazio egin eta horri esker gai guztiak lantzeko, beste batzuetan asko azalekoagoa da bertan jasotakoa, ez? Eta herri batzuetan, grabazio bakar bat eginda eta hiztun horren perfilaren arabera landu dira gai batzuk edo, hau da, guk normalean ez dugu erabakitzen ze gai landu, izaten da, hiztun badaukagu, hiztun horren perfila gutxi gora bera nahi izaten dugu aldez aurretik jakitea, ez? Gero elkarrizketa bideratzeko, eta horren arabera egiten dugu elkarrizketa, ez? Baina beti edo sorpresak hori ere horrela da. Bueno, gainera, 60 proiektutik gora dauzkagu, zintak katalogatzen ditugunean, jartzen dugu bakoitza ze proiektutarako egin den. Eta, guk egindakoak, azierrek esan duen moduan, ez? Hainbat gai lantzen ditugu, baina lehendik egindako proiektu asko daude, agian gai baten inguruka dianak, Bergarako toponimia jasotzeko egindakoak, edo kantu eta jolasak egiteko jasotzeko egindakoak, orduan, zinta horietan justu gai konkretu bat lantzen da, baina, daneti dago. Lehen aipatu zuen, herri batetan, adibidez, 200 grabazio inguru egin dituzue, beste herri batean grabazio bat, hori zer dela eta? Batez ere, alde batetik, 200 inguru egin dira, ero jaso dira, Bergaran da Ibarren esatu baterako, eta batez ere Bergaran. Eta hor bazeuden lehendik ere, iaia 100 zinta ez, izango ziren. Gutxi gora era, lehendik grabatutakoak. Orduan, beste herri batzuetan utz dagoen tokian, Bergara 100etik azte zan. Eta gero, udalak ere babesa ematen diolako proiektuari, eta jendea kontratatzen du lan hau egiteko, eta orduan lan gehiago egin daiteke, ez? Asmoa da herri guztietan egitea, bintzat herri bakoitzeko lekukotasun bat jasotzea datozen urtietan. Eibar eta Bergarari buruz ari garela, nolakoa izan da bi herri hauetako esperientzia? Guretzat aberasgarria gehien bat eibartarrak garalako eta proiektua gainera Ibarren hasi zalako, ez? Proiektu honen oinarriak Ibarren jarri ziren. 1989 2002 bitxartian Ibarren ibili ginen udalarekin elkarlanean eta proiektu honen oinarriak orduan finkatu ziren neurri handi baten. Gero 2001-2001 aurrera eta beste herri batzuk ere sartu ziren eta proiektu asko aldatu da, ez? 1989tik, baina oinarriak Ibarren jarri ziren, ez? Eta orduan bertako herriko gauza jasotzea niretzat behintzat oso aberasgarria, ez? Ni badakit privilegio handi esan dudala Ibarko hainbat jende elkarrizketatzen, Ibarren ere... Ibartarra izanik ez da? Hori da, eta 200, 80 urtetik gorako 200 lagun elkarrizketatu ditut, kirolariak, artegileak, artizauak, baserritarrak, lanbide guztietakoak, eta horrek eman didaukera, Ibarko, ez dakit, entziklopedia, Ibarri buruzko entziklopedia bat irakurri izan banu bezala, esperientzia hori da, ez? Baina, liburutegi hori ez da izan paperezkoa, izan da ahotzezkoa, ez? Eta protagonisten ahotzetik jasotako informazioa jaso dut, ez? Elkarrizketatuen perfila nolakoa da? Alegintzen gara, nagusienak elkarrizketatzen alegintzen gara, ez? Azkenean... Esperientzia iago dutelako. Bai, eta gero lehentasuna beti ez nagusien eri ematen diogu. Baina, bestela herri baten grabazioak egiten hasten garenean, alegintzen gara auzo guztietako jendea aukeratzen, auzo batetik bestera hizkera aldatzen delako, edo kontu desberdinak ukitzen dituztelako kontatzeko, eta gero oreka bat mantentzen dugu emakumezko eta gizonezkoen artean, eta baita baserritar eta kaletarren artean. Alegintzen gara hori danak, ez? Auzo guztiak, emakume eta gizonak, kaletarrak, eta gero albaldin bada, lanbide desberdinetakoak izatea, hobeto. Herriko jentia baina, orokorrean, ez da? Bai, hori izan proiektu hasi zanean ere, hori izan zen helburuetako bat. Ordura arte, herri bakoitzean beti, batzuk, hiztun batzuk askotan elkarrizketatzen ziren, egunkarietarako, ero irratirako, ero telebistarako, baina beti bardinak. Eta hoien ahotsa interesgarria da, jakina, baina beste askoren
esperientzia jasotzea ere guretzat oso aberasgarria zen. Eta interesgarria baita ere, ezta, jentarentzat azken finean. Bai, gure ustez bai, ez? Azken baten, Ibarko historia definitzen dutenak ez dira bakarrik alkatea, medikua eta guazila, ez? Ibarko historia definitzen dute ibartar guztiek, lanbide guztietakoek. Eta baita askotan ez, emakumeengana joan, eta nik ze kontokotzu ni etxeko Andrea izan naiz, nik ez dakar ze kontatzeko. Eta etxeko Andreak Ibarko historiako parte dira. Bai, da esperientzia, beraien esperientzia handia izan daiteke. Jakina. Eta ez bakarrik etxeko lanetan, ibilizialako, ez? Republika aldarrikatu zanean Eibarren 31an, nola bizi izan zen? Udaletxean nola bizi izan zen, gutxi gora bera bakigu, aktetan dago. Baina etxeetan nola bizi izan zen, ez? Guri hori interesatzen zaigu. Eta horregatik nahi dugu alik eta jende desberdinena eta edozein herritar elkarrizketatzea. Bueno, Ibarko kasua, ez dakit nahiko interesgarria izan da zuentzat, denaen 17 herri landu dituzu, ezta? Lehen izan diguzuen moduan Bergara beste bat izan da, Gipuzkoan ze beste herri landu dituzue? Bueno, 17 herri dira Deba... Debagoiena eta Debabarrena. Debagoiena eta Debabarrena. Bueno, hasi ginean, eskualden hasi ginean, Bergara, gero joan zean gehitzen hori eskualdeko herriak, Antzuola, Elgeta, eskualdean herri gehienetan, esateko guztietan jaso da, herri batean ero bestian guztietan. Guztietan nibili gara, eta gero 2007an edo, hasi zean, zabaldu gendu pizka proiektua Gipuzkoa mailara, jaso gendu zelako beste herri batzutako grabazioak, eta gu ere ibili gararako beste herri batzutan ja Gipuzkoan, ez? Batez ere Urola Kostan eta Goierrin. Beasain, Zarautz, Getaria, Zumaia, Ordizia, Zestua, Azkoitia, pizka eta inguru hori gehien bat, ezta? Bai, Urola Kostan eta Goierrin horbe iaia herri gehienetan. Guztira momentu honetan 85 herri inguruko informazioa daukagu datu bazian, eta baina hori esan dudan bezala batzuetan grabazio bakar batez, Bizkaian edo Nafarroan 2 hiru herritakoa eta iparraldean beste 2 hiru herritakoa, baina Gipuzkoan lan gehien Gipuzkoan egin dugu batez ere ordura arte ere gure ikuspegitik Gipuzkoa zalako horrelako lan gutxien eginda zaituena. Hau da, Bizkaian badago hainbat lan egin dira, eta Bizkaiaren fonotekea ere badago sarean, da Iñaki Gamindik batez ere hainbat lan egin ditu bertako herri hizkerak eta biltzeko, eta beste hainbat lagunek, ez? Eta Nafarroan ere badago horrelako antzeko proiektu bat. Eta orduan guk hasieran ikusi genuen gure lan esparrua zala azteko Deba eskualdea, gure eremu geografiko zehatza, eta gero zabaldu genuen gehien bat Gipuzkoara. Hau da, egin ditugu Gipuzkoatik kanpore beste elkarrizketa batzu, baina gehien bat Gipuzkoaratan han ibili gara. Aintane, ez dakite zer zaibatan aizun noteri buruz. Beno, zuek Ibartarra zarate eta Ibarko kasua zer gara batez, ez dakit, herri bakoitzak bere xarma ere izango du, ezta? Eta ez dakit, herri bakoitzan gauza ezberdinak izango zian. Hori argi da. Aurkikuntza horien artean, esan nahi dut. Hori argi dago, ez? Azkenean herri bakoitza daka, beran Eibarren industria kontuak eta oso importanteak izan dira, armagintza eta Republika aldarrikatu zaneko kontuak eta beste herri batzutan, igual nekazal girokoak dian herrixetan, igual industriarik ez dago, eta itxasuko kostako herrietan itxasoko kontuak garrantzia handia da, orduan, herri batetik bestera asko aldatzen da. Eta interesgarria da gainera, ezta? Alde hori ikustia eta zer ezberdina ebian herri batetik bestera kontuak, ez? Hori herri batzutan industria konturik, ez dago industriarik. Eta beste batzuetan ez dago iaian nekazaritzarik eta Ibarren ez baterako, ez? Eta gero niretzat interesgarria da bai ikustia zelan ikusten da herri bat kanpotik. Galdera horiek ere askotan egiten ditugu, hau da, gu jasotzen dugu zarauztarren artean, zarauzko hizkera eta zarauzko oskondaria eta abarrez, baina gustatzen zaigu inguruko herrietara joan eta inguruko herrietan galdetzea zarautz nolakoa da eta zarauztarrak nolakoa dira, ez? Eta hori ere esperientzia polita da, ez? Inguruko herrietan nola ikusten den herri bat, herriko jendea nolakoa da, eta herriko hizkera nolakoa da, ez? Horrelako galderak ere askotan egiten ditugu, ez? Beraz, herri bakoitzako hizkeraz gain, herri horretako
izaera ere ezagutu alizan dugu, ezta? Alizan duzu zuek. Bai, bueno, izaera aldetik ere beti esaten dute, ez? Hori galdetzerakoan herri baten biztan lehen izakera edo, beti alboko herrikoei buruz ematen dute iritzia, ez? Horrelakoa dira, edo beti izaten da, herri horretakoak arroak dira, edo horretakoak ez dakit, gezurtiak edo euskalo, ez? Hori hemen askotan gertatzen da, ezta? Debagarrenan adibidez, Eibarkuak, Elgoibarkuekin, o Elgoibarkuak Ermukuekin, bueno, hori ustot leku guztietan, herri guztietan, bai, herri guztiak ustot eukitzen dutela beste herri bat, normalean da, justu aldamenean dagoena, eta arekin pikea, edo futbol kontuak direlako, edo lagunen arteko borrokak egoten zirelako, edo ez dakit noizti datorren kontu hori, baina beti... Bueno, eta honen zergatik aurkitu alduzu ezuek. Ba, ez. Ez. Imaginatzen dute, herriko nortasuna indartzeko garrantzitsua dela beti kanpokoa pizka baztertzea, edo gu indartzeko, besteak dira etzaia, ez? Eta, hori pasatzen da Eibar eta Soraluzen artean, Eibar eta Elgoibarren artean, pasatzen da Azkoiti eta Azpeitiki artean, horre nabarmena da, eta Beasain eta Ordizia, eta beti, bai. Bueno, gehien bat pertsona nagusiak elkarrizketatu dituzu, ezta gaztiak baita. Denaen, kasu bakoitza ezberdina izango zen, ez dakite, pertsonalki zuei gehien unkitu zaituen adibidez zuri aintzane kasua zein izan da? Ez dakite esaten konkretuki, oin ez jatetertzen burura bate konkretua, ez dakit. Azierri ez da? Nik, geixen holan gogoratzen dutan iztuna da Eibarko bat Kandido Eguren, aurten esango nuke, aurten 100 urte beteko lituzkela, eta elkarrizketatu genuen orain dela 6-7 bat urte, bai 93 urtekin, eta izugarria zan, inoiz ezer ikasi gabeia, eta ze kultura zeukan, nolako ikuspegia zuen, ikuspegi zabala, maitagarria zan, argia, islari ona, eta hori 93 urtekin elkarrizketatu genuela. Hau da, 15 urte lehenago egin ezkero grabazioa, oraindik gehiago izango zen, ez? Baina izugarria zen, eta izan da, nik uste dut, proiektu guztien artean, elkarrizketa gehien egin zaizkion pertsonaia, 40 bat ordu izango ditu grabatuta Kandido Egurenek, oka txikik. Eta niretzat oso aberasgarria izan zen, gainera zen gizon bat, Kandido, bixar elkartuko gara, eta bixar zen gainean ingo berba, eta bera, herrikirolak, eta hurrengo gunean agertu puntual, eta gaur herrikirolak. Beraz beti presa hon, ez da? Bai, hazi bera 2 ordu, berbetan herrikirolen gainean, eta esan desbideratzen, ez arixa galdu, eta ez ezer, Bai, oso iztun hona da. Olakoak asko daude, Pasatzen dana da, zaila izaten dela iztun batzu eri, 40 grabazio egitea, batzuetan ezinezkoa da. Ezinezkoa da, denporarik ez da olako danei dena jasotzeko, ez? Baina, bueno. Nik uste dut, unkigarrien izaten dela, gero aurkezpena egiten danean, eta biltzen dianean danak, ez? Ikustia danak elkarrekin, eta gero, elkar ikusten dutenian, eta joño, ez dakiz zein, eta hori ez, giro hori, eta igual aurkezten danean proiektua, eta hori aurkezpena niri hori... Danok elkarrik uste dutelako, ez da? Bai, eta gero hori ez, askotan eurak esaten dute, ez daukatela ezer kontatzeko, eta azkenean aurkezpena egiten danean da, hori, eskertzeko, beraiek eman dituzten azalpenak, edo... eta eurak nik uste sentitzen diela, orduan sentitzen diela, zerbait edako balio izan du, eta ezakito, momentu hori, unkigarria netako. Bai, holan herririk egin ditugun aurkezpenak, aurkezpen baino gehiago izan dira hori, ez? Omenaldi bat eureri, ez? Eskerrak emoteko, eta esateko gaira. Zuen ahotsa naiz eta zuek kontatu duzuenak ez daukala garrantzirik, eta gehienak hori esaten dute, baina nik ez daukat ezer kontatzeko, eta nire euskera txarra da, eta horrelakoak. Ekitaldi horietan konturatzen dira, asteozetarako balio izan duela, ez? Eta partaide dirala, ez da? Partaide dirala, eta ikusten dute, eta norbaitek baloratzen duela, kontatzen dituzten historiak, eta udalak ere baloratzen duela, eta familian biltzen da, ez? Eme eta ioba, eta... Bueno, dudarik gabe, pertsona nagusien esperientzia beti positiboa izaten da, ez da? Gazteen artean, ze esperientzia mota jaso dituzue?
Bueno, eske gazte asko gu bentsat ez dugu elkarrizketatu, Segun zer dan gaztia, guretako bueno, 65 urteko jendia gaztia da. Bai. Hau da, guretzat gure iztun perfila, 75 80 urtetik gorakoa da, ez? Orduan, guretzat gazte batzuk elkarrizketatu ditugu, 65 urtekoak. Bai, kasu horretan, aldi gartzen da, ez? Normalian, beste, ez dakit, gazte bate, hobeto igual adieraziko ditu kontu batzuk, edo bakarrik ez dauka nagusien daukaten esperientzia, eta agian kontatzen ditu, Aiton Amonen gandik jasotako istorioak, edo, desberdina da. Bai, batzuetan, 70 urteko pertsona normalian hobeto dago 90 urtekoa baino, eta gauzako hobeto kontatzen ditu, baina jakina, esperientzia hori falta, 90koa kontatzen ditu orain dela 80 urteko gauzak, eta 70koa, ez. Bueno, proiektu luzea izan da, baino bintzat positiboa zuentzat, pertsonalki, ez da, eta berazgarria lehen esan dugun moduan. Bai, dudabarik. Denaen, proiektu honetan, dana politazan izango, ez da, zenbat traba izan dituzue proiektuaren evoluzio osoan? Traba hondirik ez, esango nuke trabarik trabarik ez. Ekonomikoa ez bada. Hori da. Beti bili behar garala horrelako proiektuak aurrera ateratzeko, diru laguntzen bila, eta jaurlaritzara, aldundira, eta gehien bat udalekin, ez? Eta hori eskertu besterik ez daukagu, batez ere gure eskualdeko, eta beste inguruko hainbat udalerrik eman diguten babesa, buru belarri sartu dira proiektuan, eta batez ere nik azpimarratu nahiko neuke momentu honetan hasieran proiektuan sartu zirenak, orain proiektuan sartzea errazagoa da, proiektua martxan dago eta ikusten da, baina orain dela 10 urte, eta zer egin behar duzu, eta nola, eta oraindik beste internetez iaia esan existitzen, eta hor sartu ziren Bergarako udala, Antzuola, Aritxabaleta eta Eskoriatza eta sinestu zuten proiektuan, eta ziren gogorra dela, ez da, noski? Da, gogorra baino gehiago hori ez, guk nahiko genukela 1000 pertsona elkarrizketatu beharrean, 10.000 elkarrizketatu, eta ezin dugu ritmo hori, ez digu ematen, gure baliabideek ez dut ematen hori egiteko. Eta hori da gure helburua, ez? Denborarekin posible izango dela uste duzu, ez da? Guk uste dugu, proiektua gero eta indartsuago dago, eta gero eta baliabide gehiago ditugu, eta gero eta jende gehiago dago parte hartzen proiektuan. Hasiera batean gaina parte hartzen zutenak, gero genuenak orain dela 10 urte, gure denporatik eta jaten, gure aizialditik jaten ibiltzen ginen elkarrizketak egiten, eta gero pertsona jarri zen ja liberatuta, gero 2, 3, eta orain, 3 lagunari dira lanian, eta laster espero 5 izatea, eta denan urte guztia buen balantzea nahiko positiboa izan da, ez da? Bai, erabat. Proiektua etengabea hazten joan da, eta hori eskualde mailan hasi izana gero irekitzen joan da, eta aurkeztu dugunetik ere oso erantzun ona izan du, eta oso posi gaude gubentzat. Pixka bat proiektura bueltatuz, aipatu barra dago, fonoteka askotara jo duzuela proiektua aurrera eramateko, ahotsen data basari buruz, aipatu dezakegu, nolakoak dira? Horrelakoak eta irekiak eta inbesterritako informazioarekin eta ezpentsa gehiagi dauden. Gure ingurukoak eta ezagutzen ditugu gehien bat. Bizkaian dago bat, Bizkaiaren fonoteka, eta Bizkaiko herri guztiak, esango nuke herri guztietako informazio dagoela. Akaso askotan bideorik eta ez da, audioa eta pasarteak eta laburragoa dira, baina nire informazio mordoa dago. Nafarroan ere badago fonoteka bat, eta orain gainera, orain arte, helbide baten eta egondana, baina proiektua azken urteetan eta asko hazidan ere, eta orain zen argitaratzekoa bertsio berria, eta ja bertako fonoteka izango dena ikusteko aukera, oraindik uste dut, nidak edela behintzat ez da aurkeztu, baina orain udazkenean zen aurkeztekoa. Eta, gutxi gara erantzekoa dira danak, ez? Azken baten zintak eta hor daude, eta pasartek eta entzuteko aukera. Gehienetan aukera gutxi egoten da. Beste toki batzuetan eta ezagutzen ditugunak, informazioa hor dago, grabazio batzuena, baina gero informazio hori ikusteko eta jeisteko aukerarik eta ez da. Eta kasu honetan gure asmoa hasieratik horixe izan zen, ez? Jasotzen dugun informazio guztia, aldan guztia, bintzat, online jarri,
ahalik eta azkarren, eta edonor jeisteko eta erabiltzeko moduko informazioa izatea. Ez da izan datu base itxi bat. Ahalik eta irekiena izatea bai guk informazioa emateko orduan, eta bai jendeak informazioa gehitzeko orduan. Argitaratu genuen etiketa, gure posik handiena horixe izan da, zenba jende etorri den laguntzera, zintak ematen, ero bere familian islarion baduelako eta guri deitzen, beira, nere osaba, ero amama, ero oso islariona da, eta zerreik izatozte, eta horrela ere hartu daiteke, eta gero eta gehiago gainera, jarri ditugu, eta orain ere lanean ari gara, webunea alik eta interaktiboena izan dadin, eta formulario batzuk ere jarriko ditugu laster martxan, transkripzioak bertan zuzenean egin izateko, nahiz eta gero zuzenketak eta iberko ditugun, eta baina baliabideak alik eta irekien eta jartzen. Webunari buruz ari zela, zier, hori ere aurrera pausu garrantzitsua izan da, ezta? Bai, aurten aurkeztu da ahotzak.com, baina benetan guk proiektuaz izanetik gure datu basea sarean egonda. Oda, gure lan egiteko modua interneteko izan da 2003tik gutxienez. Eta hasieratik, Orduan, beraz zentzu honetan zuek ere modernizatu izatela, ezta? Proiektuaz izanetik bi gauza nahiko garbi egin dituen. Bat zan, grabazioak audio utzean egitea, ordura arte bezala, ez eukala zentzurik, bideo erabili behar zela. Eta, orain dela 20 urte zaila zan bideo erabiltzea, baina, orain ez. Eta orduan, argi eta garbi geneukan bideoz egin behar zirela, bestalde batetik argi geneukan lehen aintzanek esan duen kodifikazio ero laburpen sistema hori jarri behar genuela materiala landu ahal izateko. Eta bestalde batetik internet kontuan izan behar genuela, ja orain dela 10 urte, eta etorkizuna hor zegoela. Hau da, liburuekin eta ez ginela iritsiko gazteen gana, ikastetxetara eta eta etorkizuna hor zegoela, eta gure indar eta baliabide gehienak horra bideratu ditugu online, sarean lan egitera. Proiektuan pixka bat gehiago sakonduz, aipatu behar dago lekuko euskara eta esaerak biltzaz gain Euskal Herriko historia osatzen ari dela ere, eta guztira, lehen esan dugu, baina berriro goratuko dugu, zenbat esaera bildu dituzue, zenbat euskara mota dauz Euskal Herrian, datu guztioik ere bildu dituzue proiektu honetan edo ez? Hori esaerak ez dakit esaten, azkenan ez dugu azterketarik egiten, bakarrik bilketa egiten ari gara, eta grabazioetan danetarik jasotzen da, esaera, kantuak edo historiak edo dana, alakoa esan dugu moduan, 82 edo 85 herri ingurutako grabazioak daude, eta azkenean herri batetik bestera hizkera desberdina dago, eskualdeka momentuan ez dago aukerarik euskalkiaren arabera bilaketak egiteko, baina asmoa daukagu momentuz herrika aurki daitezke, edo probintziaka dago benatuta, eta gero herrika, baina asmoa daukagu euskalkiaren arabera ere zelkatzeko, ja zita gaude horretan, eta gero aukera gongo da euskalkiaren arabera bilaketak egiteko. Euskara mota pila ditugu hemen Euskal Herrian, zuei pertsonalki eta zuei galdetuko dizuet, zein gustatzen zaizuek gehiago? Eta ez du balio ibarkua esatea, Ez dago beste erantzunik, ez da hori. Nik neuentzat, ez dut uste bat bestea baino polita badanik, gero, objektiboa izaten, niri edozein, euskararen kolorea gustatzen zaizkit. Euskararen aberastasun hori, herri batetik bestera nola aldatzen den hitz egiteko modua, hiztegia. Baina argi dago danak ezberdina diala, ez da. Bai, desberdin samarrak badira, bai. Hori tipikoa izaten da, behazainaldian eta elkarrizketa askotan esaten dute beti Tolosakoa dela ona, Tolosakoa dela garbia, hori askotan esan izan da, Eibarkoa beti txarra, eta nik beti pentsatzen dut, eta ez hemengoa naizelako, Eibarko tonua eta badauka beren xarma, eta azkenean erderakadak, Eibarre dauka fama erderakadak esaten direla, baina erderazko hitzak baina azkenean guria dalako, ez da? Ez dakite hitz egiteko modu hori. Baina euskalki guztietan erabiltzen dira erderakadak. Azkenean Xuberoan erabiltzen dira, eta Bizkaian erabiltzen dira, eta Azpeitian. Nafarroan portzikaso esaten dute, eta ez dute pentsatzen hori gaztelania danik, baina hori gaztelania da. Orduan
Orduan, nik uste dut hori ezin dela kritikatu euskalki bat, erderazko hitzak gehiago erabiltzen dituelako, azken batean danok erabiltzen ditu. Eta nik uste dut gainera hori desente aldatu dela azkeneko urtietan. Hau da, lehen eta jende nagusiaren artean eta oraindik badago, ez? Euskara bat txarra, bestea ona, normalean herriko, Tolosakoak izan ezik, ez? Beste herri gehienetan beti, gure euskara ez da ona, telebistekoa da ona, ero hori, Tolosakoa da ona, baina nik uste dut hori aldatzen ari dela, eta gaur egun nahiko onartuta daukagula euskara guztia dira onak, ez? Ondo egiten baldin badira. Onak guztiak, ez da? Orain politak. Neri... Berbadez guztiak, ez da? Ez? Neri aberaztasun hori... Jente askok dioen ez behintzat, Ez dakit, izan lik, jendiak hori izan dira. Baina neri behintzat aberaztasun hori, desberdintasun hori da, neri gustatzen zaidana. Eta gero politena izaten da hori, ez? Herri bakoitza duen doinua. Neri asko gustatzen zait doinua, ez? Kostakoek duten doinu kantarina edo kosta guztian, Zarauzkoak eta baita Bermeokoak ere. Orduan eta ez hori bakarrik, beste herri ere bakoitzak badu bere doinua, Ibarren orain galtzen doa pizkaneka, baina nagusienek daukaten doinua edo Bergarakoek daukaten doinua, hori da. Bergarakoa eta Ibarkoa gainera, eta askok diote gaina, zagineko antzekoa dira, ez da? Bai, hemen, azkematen hizkera berbera dira. Hau da, idatziz iaia bardina dira, ez? Gero, hitz egiteko moduan eta pizkate auskeran eta aldatzen da, baina... Ibarkua, Bergarakua, ez da? Beti izaten dugu lan, ez da? Eta lau bostitz aldatzen dira. Askotan joten dugu ere, desberdintasun hori azpimarratzera, ez? Desberdina, Ibarkua eta Saluzeko, bueno, eta hiru gauzatxo dira. Benetan, azaleko kontua dira. Nik uste dut hori doara lotuta pike kontu horrekin, ez? Desberdindu nahi horrekin. Alboko herriakoak esaten dute ez dakizer, eta guk esaten dugu ez dakizer. Lehen aipatu dugu hori, ez da? Bai. Adibidez, Elgoibarko euskeria eta Ibarkoa, ez dira oso antzerakoak. Ez hor muga txiki badua da, Deba eskualde gehiena nahiko, mendebaldeko euskera egiten da, ez? Eta ja Elgoibar Mendaro eta gehien bate debatik aurrera, ja hori Gipuzkeraren eragin handiagoa da, ez? Horre badira tarteko hizkera batzuk, ez? Orain Koldo Zuazok eta euskalkiak eta aztertzen eta lan gehien egin dituena, ez? Eta gero eta garrantzi gehiago ematen dio tarteko hizkerei, ez? Ez dela A ero B, ez? Hor badirala hainbat herri, bai euskalkiak banatzen, azpi euskalkien kasuan, Antzuola bera, Gipuzkeratik ere hartzen du, ez? Edo Elgoibar eta Mendarok, eta bardina gertatzen da Nafarroa eta Gipuzkeran artean, da. Bizkai aldean zer nolako holan berezitasunak aurkitu dituzue? Hizkera aldetik, Bizkai aldean ez gara ibili... Bi herritan, ez da, esan duzu lehen? Maiabian darmuan, bai. Eskualdekoa dialako Maiabia eta Armua, baina, beste herri batzutan ere badauzkago grabazioak eginda, Bakarrik, igual, Bizkai aldean ez dugu ikerketarik eta... Horan gutxiago ibili gara, eta bertako udal baten hartu eta grabazio askota ez ditu egin. Gehien bat hori Maiabian da Ermuan, Maiabian gu, eta Ermuan bertako euskera elkartia da, Euskal Birusa, eta drogeten itxurri aldizkariari dira lanian, eta gu Maiabia aipagarria da, herri txiki bakar batean hiru hizkera ero daudelako, hizkera. Bakarra da, baina, hiru auzo diran ez, eta bakoitzak alde batera jo duenez, horre geria inguruan markinarako joera izan dut eta markinarako hizkeraren arrasto gehiago dituzte, ostera Maiabiko bekaldeko baserriak eta Ermua eta Ibarrerantz etorri eta gure inguruko hizkeraren itxura gehiago daukate, Zengoitxe aldian berrizta Durangora eta... Bera, datu hau, behar bada entzulazkok ez dute ezagutuko, nik ez nuen ezagutzen baitzat, Herri gehienetan dago lan auzoren bat pizka berezia dana, ez? Aramaioko goleta izan like kasu garbi bat, ez? Naiz eta Aramaio izan, Otxandiotik metro batzuetara dago eta euskera desberdina da, eta hori herri askotan, ez? Zarautzen ere bai, baserritarrek ero kaletarrek oso desberdin egiten dute. Mutrikun astigarri beti dago auzoren bat aparte dagoen, eta orduan azkenean joera, auzo horretako biztanle joeran nora daukaten, hor nabaritzen da hizkera... Garrantzitsua da, merkatura nora doazen eta ez udaletxea zein da, ez? Azken baten, bizimodu guztia beste udalerri baten egiten baldin badute herri horretako biztanle, hizkera ere bertako daukate. Euskara mota ezberdinak ditugu, onak eta polita guztiak beraz, zuen ustez. Bai. Nere ustez, bai. Nik ez jakingo esaten hizkera bat zatarra ez dakit.
Baina ez euskeran kasuan, hau da... Bueno, behar bada ez polita ez zatarra baina behintzat erakargarriagoa bai, ez da? Ez dakit, nik gaztelaniarekin ere ez nuke esango. Kanariakoa, ero Boliviakoa, edo Mexikokoa, ero Kubakoa, erakargarria hoite zait beste baino, ez danak politak. Bueno, zuen kasuan argi geratu da, dana diala polita, danak diala... Zure iritzia be, montzeinke, Bakizune hemen kasetaria naizela. Beno, amaitzen jungo gara, minutu gutxi falta zaizkigu ja amaitzeko, zer nolako harrera izan du proiektu honek jendean artean? Oso harrera ona izan du, batez ere aurkeztu genuenetik, aurkeztu horretik ere, elkarrizketak egiteko orduan ere oso harrera ona izan du, udalen aldetik beti harrera ona, batez ere eskualdeko udaletan oso harrera ona izan dugu, eta elkarrizketatuen aldetik ere bai, elkarrizketatuen aldetik ere euren etxeko ateak ireki dizkigute, eta hori eskertzekoa da, ez dugu inolako arazorik izan, eta gero aurkeztu zanean ere oso harrera ona izan du, eta aurkeztu zenetik, apirilean aurkeztu genuenetik, elkarte eta udal asko jarri dira gurekin harremanetan, proiektuan parte hartu nahi dutelako, eta lehen azierrek esan duen moduan, hori aukera jarri dugu interneten jendeak lagundu alizateko, edo bai transkribapenak egiten, edo agian grabazioaren bat daukatelako etxean, edo etxekoren bat elkarrizketatu nahi dutelako, talde horretatik ere oso harrera ona izan du proiektuak, bai jendeak deitu digulako, hori etxeko jendea euren ezagunen bat, edo familiakoren bat elkarrizketatzeko, transkribapenak egiteko ere voluntarioak sortu zaizkigu, eta posgarria da, eta nik uste dut, zenbat, voluntario gutxi hori da? Zakit ezaten, baina dozena bat edo, herri desberdinetakoak, eta bakoitzak behar bada, nire osaba dago, eta nire osabaren pasarteak transkribitu nahi ditut, edo nire herrikoak, edo eskertzekoa da, azkenean, hori esan dugu moduan, gu beti hiltzen gara, ritmo makalean edo, orain artean langile gutxi izan ditugulako, eta, kanpoko jendearen laguntza asko eskertzen da. Asier, zure kasuan? Bai, nik uste dute harrera hona eduki duela, eta gu bintza posi gaude, bai, erakunden aldetik, edabideen aldetik, elkarrizketatuen aldetik, zeniden aldetik ere, bai. Askotan orain dela 10 urte egindako grabazioa da, eta zenidek ez daukate grabazio hori, eta asko eskertzen dute, eta harrera oso ona izan da, eta proiektu indartzeko eta sentutzeko ere balio izan du azkenengo hilabetetan. Beno, iritzi jaso ditu, ezta? Amaitzeko, nola kolaboratu daiteke ahotsak ekimenarekin? Zei guzue? Ez dakit elbideare esan dugun, ordu bete izketan, ez dakit saldu dugun webunea, ahotzak.com. Ahotzak.com, eta, bertan dago dena webunean, jasotako gehiena bertan dago, eta parte hartzeko ere zebide dauden, aipatu ditugu, erreza dira, norbaiteke zintak baldin baditu etxean, orain dela 10 urte, 15 urte egindako grabazio batu, nahi baldin baditu bidale egin ditzake, guk kopiatu egiten ditugu, eta originala eta kopia itzultzen ditugu beti, eta informazio eta zarean jartzen dugu, ero norbaitek etxean baldin badauka, eta orain entzule den edo nork etxean baldin badauka, islari egokiren bat, deitu dezala, ero idatzi dezala, email bat bidali dezala, eta joango garagu elkarrezketa egitera, transkripzioak egiten, eta, orain gainera jende bila gabiltza proiektuan parte hartzeko, orduan langile bilare bagabiltza, jendean. Beraz, edo nork ardezake parte, ez da, proiektu honetan? Hori da, asmoa bintzat, alik eta irekin izatea. Beno, baia entzulek kontuan duten, ez dakizu kasuan zer gehiago aipatu nahi duzun? Ez, nik hori eskertzea, proiektuan parte hartu duten guztiei eskertzea, eta hori, azpimarratzea, nahi dugula denak parte hartzeko proiektu bat izatea, eta gure helburua izan dela denen eskura jartzea, jaso duguna. Proiektu honi buruzko zer gehiago aipatu dezakegu? Luze egiten dugu, beti gu horrelako gaietan berroa egiteko, beti gaude pres, baina, beste egun baten etorko gara lasai. Osondo, Asier Sarasua eta Intzane Agirrebeña, ahotsak proiektuaren arduradunak, mila esker gaurkoan Eusko Ikaskuntzako saio bereziontan izatagatik. Zueri eskerrak. Eta sorte hon, ondo izan. Eskerrak.